nolabait metafora horrek austura edo barne austura edo barne mugaren irudikapen bat egiten duelako, ez? Zergaitik, bueno, azken finean irudien arabera pentsatzen dugulako, maila batean behintzat, eta irudia funtseskoa direlako, bai ideia, bai emozio politikoak irudikatzeko, ezur mamitzeko eta zabaltzeko, ez? Orduan, maila batean pentsatzea irudiak egitea eta irudien inguruan aritzea da, eta baita ere esan beharra dago irudi berak esan nahi edo ulermen ezberdinak izaten alditula garai historikoetan edo segun eta nork begiratzen duen. Hau ere importantea da, irudiek ez dutelako berez jada esan nahi zehatz bat, hori aldatzen delako eta disputan dagolako, ez? Orduan, bueno, egia esan, aitorpen batekin hasiko naiz, nahiko argigarria gertatu zaidana behintzat neri, hemen eserita gauden hiruren arteko bilera bat egin genuen online hau prestatzeko, eta oso argigarria izan zen nire bi lagunek ez jakitea zertaz ari ginen pitxera utxiaren metafora baliatzen genunean. Berez, nik pausatuko dudan edo planteatuko dudan tesi nagusiaren baieztapen bada, eta da ezin dugula oso urrutira joan metafora horrekin gaur egun. Hori da nire hipotesia, eman duela, balio izan duela, nik asko maite du, liburu bat idatzi nun horretaz, besteak beste, oran benetan maite dut, baina baita ere bere mugak eta bere, ez, txalapartak argitaratuta guztia hondiz, baina maite badugu ere, ba, jakin behar da gauzak agortzen direla, eta batzutan agortzen direla, beste aukera edo beste espektatiba batzuk iregitzen direlako, ez da. Esanguratsua zen, edo gertatu zen, eretako nire bi hemengo maikidek hori ez ezagutzea, jada hor agertzen zirelako metafora horren bi muga edo bi gabezia. Bat, Euskal Herri osoa ez du barne biltzen, gehiago da Euskal Herriari begirako metafora bat, ez hainbeste Euskal Herri osoari begirakoa, eta bigarrena, maila handi batean generazionala da. Hau da, generazio batzuen bizipen eta esperimentazio politikoekin erabat lotuta, ez? Orduan, nik ikerrek esan bezala lau ideia jarri nahi ditut mahai gainean, eta lehenbizikoa da, bueno, nolabait baliogarria badela metafora hau, baina une berean pentsatu behar dugula, baliogarria dela bere testu inguruan eta bere testu ingurutik ulertzen baldin badugu. Bestela, okertuko ginateke nahi baldin badugu betirako balio bat ematea edo oraingo koiunturan garai batean izan zuen balio bera mantentzea. Pitxera utziaren metafora azalduko du dena den, eta da, bueno, Telesforo Monzonek artikulu batean argitaratu zuen, egunkarian, 1980-an, gaztelaniaz, eta orduan testu ingurua ulertu behar dugu. Euskal Herriko, ego Euskal Herriko laur lurralden arteko instituzionalizazio bateratu do komun baten espektatiba piztu zen frankismoaren azken urteetan eta Franko hil ondotiko lehenbiziko urteetan. Hau oso importantea da, zen bestela ezin da ulertu. Zen pitxera utxia da, pitxer bat bazegola eta utxia inzela transizioa. Ez da iraganaren mitifikazio bat, da espektatiba historiko erreal baten kronika kritikoa. Eta ala izan zen, ez gara asko zere atzerago joanen, baina altxamendu fascistan inguruan Euskal Herrian, ego Euskal Herrian ere gerla zibila izan zen, hau da lurralden arteko bereizketa bat eta elkarren kontrakotasun bat piztu zen, baina frankismoaren kontra berriro Euskal Herriko lau herrialdek bat egin zuten. Eta horre gontzen lerroketa historiko bat, nun frankismoa eta Euskal Lurralden arteko zatik eta alde batean erori baitziren, eta bestaldean antifrankismoa, demokrazia, ezkerraren idealak eta Euskal Herriko Lurralden arteko artikulazioa agertzen baitzen. Hor bi bloke edo klibaje horren arabera gertatu zen, eta espektatiba bat piztu zen, antifrankismoa erabaldotuta zegoelako Euskal Lurralden artikulazioaren erreferentearekin. Hau oso importantea. Espektatiba da, ez bakarrikan ilusioa, hor nabardura hori importantea. Ilusioa izan daiteke edo esperantza egitasmo zehatz batekin lotua. Hau da, era egitasmo batekin identifikatzen den jendeak badauka hori lortzeko ilusioa. Baina, kaso honetan espektatiba zen, espektatiba beste gauza bada. Espektatiba da ez bakarrikan horiek, baizik eta kontrakoek ere,
posibletzat jotzen dutela. Espektatiba sozial bat zen. Hau da, artikulazioen aldekoek eta artikulazioaren kontrakoek ere uste zuten posiblea zela irtenbide hori garailatzea, nagusitzea. Eta testu inguru horretan, egon zen operazio estrategiko bat estatuaren aldetik eta bertako indar faktiko eta indar sozial eta politiko eta ideologiko batzuen aldetik, espektatiba hori zapuzteko eta lortu zuten espektatiba hori zapuztea. Testu inguru horretan, ja, inposatu zutenean alde batetik oraingo EAE osatzeko bidea, ez, preautonomiko basko, gero gobierno autonomiko basko, orain komunidad autonoma martxan dagona, eta gero Nafarroarako bide propioa, berezitasun, bereiztasun hori inposatu zutenean, indarrez inposatu zutena, inolako legitimazio ere demokratikorik gabe, testu inguru horretan idatzi zuen Telesforo Monzone bere artikulua. Eta artikulua zen kritika bat, eta metafora horrekin irudikatu nahi zutena zen, espektatiba hori zapuztu zela indarrez, eta beraz, zapuzketa eta inposizio horri aurre egitea zerumuga politiko bat ere bazen. Metafora ez da bakarrikan gertatutakoaren irakurketa bat, bada ere normatiboa. Badago asmo bat horretatik ondorio batzuk ateratzeko eta norabidea markatzeko. Orduan hori da, zentzu horretan badago momentua eta testuinguru hori simbolizatzeko gogo bat pitxera utxiaren metaforakin ematen dena. Bueno, hau da lehenbiziko ideia. Bigarren ideia da, lurralde artikulazioari dagokionez eta lurraldetasunari dagokionez argi izan behar dugula, hau denok esango du jakina, baina horrek ondorio politikoak ditu. Onartu behar dugu ez garela Eskozia. Zer da Eskozia ez izatea? Eskozia da lurralde bat diskutitzen ez dena. Onartu daiteke, eragile ezberdine, pentsa ezakete, nazioa dela, ez dela nazioa, independiente izan behar duela, baina Eskozia, mapa hori, nundik hasten eta nun bukatzen den, hori ez dago zalantzan. Hori konsenso erabatekoa dago. Euskal Herriaren inguran ez dago alako konsensurik. Ez da bakarrikan ez dugula geure estaturik. Ez da bakarrikan ez gaudela elkarrekin. Baizik eta badagoela diskusio politiko bat Euskal Herria nun hasten den eta nun ez. Lehengo gunean Ayuso Nafarroako historiari buruz egin zitu adierazpenen inguruan, berriro etorri da, Tuterako alkateak erantzun zion, esan azguk Nafarrok ez dugula inoiz euskaldunekin harremanik izan, eta bar, hori da sintoma bat, baina da benetan arazo ideologiko eta politiko eta azken finean estrategiko potente bat norbaitek uste balin badu edo lurralden artikulazioen aldekoa baldin bada, jakin behar du, Eskozia ez izate hori berezitasun estrategikoa handia dela, ezta? Orduan, hori importantea da, eta aintzat hartu behar dugu, hain zuzen ere, pitxera utziaren metafora, berriro diot, bere testu inguru historikoan sortu zena, eta espektatiba ego Euskal Herrirako piztu zen espektatiba horren zapuzketaren inguruan korpuztu zena, argi dago ez duela edo bere balioa oso mugatua duela gure konplexutasun osoa barnebiltzeko eta horri erantzuteko. Mai deskritiboki, baita estrategikoki ere nolabait alternatiba bat planteatzeko. Eta bero, aipatu bezala, badago beste elementu bat nahiko importantea dena eta generazionala. Azken finean, metafora hori lotuta dago testu inguru batekin eta beraz bizipen batekin. Orain ez gaude espektatiba horren kudeaketan. Horrek ez du esan nahi orain ez denik piztu behar beste espektatiba bat, baina jakin behar da ez garela espektatiba berdinazari. Espektatiba hura lotuta zegoen frankismoaren erorketaren momentuarekin, eta hain zuzen ere austura erreforma dikotomiarekin. Ez gaude momentu horretan. Egia da, austura eginez izanak oraindik proiektatzen duela bere itzala oraingo egoeran. Hori egia da, austura hori egin gabe dagoelako. Baina ez gaude dikotomia historiko horretan, eta hori importantea da. Horrek ez du esan nahi, berriro ez gaudenik austura bat egiteko beharran, aurrean, edo lurralde artikulazioaren beste formula baten aurrean, ez, edo planteatzeko beharraren aurrean. Baina ez gaude momentu historiko horretan, eta hori oso importantea da, eta beraz, metafora bat, lotu baldin bazaio momentu historiko bati, kasu, zen trasladatu nahi izatea, beste une batera trasladatu nahi izatea, akaz politiko bat izan daitekelako. Hirugarren ideia,
lotuta dago mugen aferarekin hain zuzen ere, ez? Eta da, azken finean, muga fenomeno historiko-politiko gisa ezagurritu behar dugula, baina baita ere erreparatu behar diogu bere sedimentazioari. Hau da, ez da bakarrikan kanpotik etortzen zaigun zerbait. Da, maila batean alabestean, gure jendartean, historian zehar, barneratu eta irentxi eta reproduzitu den zerbait. Katalanez badago Toni Ricoren liburu bat, Not tot el mal vendat mancha, hori da han erabiltzen duten metafora bat, eta da, Almantxa da Borboiek eta Austrien artean Borboiek irabazi zuten lehen bataia handia, Valentzian sartu ziren, eta gero herrialde katalan guztiak hartu zituzten, Almantxako bataia. Oduan, beraik ez dute, kandelmal bende Almantxa atu salkantza. Eta da, oza, Almantzatik gaitza datorrenean, denondako gaitza da, ez? Bueno, ba, eta berak bilatzen duen metafora da, ulertzea herrialde katalanetan gertatzen diren afera guztiak ez datozela Almantzatik. Ez daudela kanpoko inbazio bat egon delako. Barne mugak ere existitzen direla eta barne ezberdintasunak ere existitzen direla. Nik uste dut hori ere importantea dela. Gure gaiz guztiak ez datoz mugetatik. Eta ez datoz mugen inposaketa utxetatik. Gure barne aniztasuna ez da bakarrik kanpotik etorri den zerbait. Eta komplejizatu behar dugu, ezta? Bueno, mugak behar diren bezala ulertzeko, nik uste dut badaudela bi elemento oso importantea direnak, lehenbizikoa da historizatzeko beharra, mugakin eta inposaketakin historian zehar bada pauta bat errepikatzen dena, eta da bere markoa edo bere botere harremana, bere botere posizioa inposatzen duenak bilakatu nahi du hori natural. Nahi du irudikatu, nahi du jendeak hartu hori natural gisa. Hau da, hori ez da inposizio historiko baten ondorioa, baizik eta benetan munduaren edo historiaren bilakaera naturala. Hau da, ez du inork ez ere egin, gauzak horrela gertatzen dira, ez da? Zuhaitzak edo harriak edo mendiak dauden bezala, dauden mugak. Orduan, zer egingo zaio, ez? Natura hori da eta historia hori da, Nafarroa erresuma txiki bat zen, erresuma txikien etorkizuna da desagertzea handien artean, eta hori historia da, hori natura da, hori han ez dago politikarik, hori da historiaren edo naturaren bilakaen natura da. Bueno, orduan, muga pentsatzeko eta mugari aurre egiteko egin behar den lehenbiziko gauza da hori problematizatu. Hori arazotzat hartu eta horri aurre egin. Eta kontatu historia hori, deitu historia edo Foucaultiar jarri nahi izan ezkero, pues genealogia, ez? Baina kontatu behar dugu nundik nora datorren muga hori, nola eraiki den, zergaitik eta hor bi mailatan importantea da. Fisikoki gertaera mailan nola etorri den muga, nola inposatu duten muga, ze mugak, noiz, nor, nola, eta gero, eta hau, bigarren hau oso importantea da, ze diskurso eta ze narratiba politikoekin mozorratu edo jantzi den mugaren ezarpen hori hain zuzen ere naturalizatzeko. Hor adibide bat jarriko izuet, gaztelaniaz da, baina ez naiz euskaratzen ausartu, 16. mendeko testo bada, Nafarroko konkista kontatu zuen Espainiar kronista ezagun bat, Nebrijak esan zuen, que es la lengua compañera del imperio, bueno, pues, hori oso argi zeukan, zertzen Espainiaren egitasmoa, eta honek, hau idatzi zuen, Nafarroko konkistaren inguruko liburu batean. Conocedora la naturaleza del carácter humano, ha colocado entre franceses y españoles, gentes ávidas de guerra, los precipicios de los montes Pirineos, a fin de que ambos pueblos se mantengan encerrados dentro de sus respectivas fronteras. Hau da, Pirineoak, naturak, egon nahi bat zuen, jainkoak jarri ditu. Ez du inork jarri proiektu politiko baten arabera, baizik eta naturaren gauza bada, orduan muga hori, muga naturala da. Beste Pirineokin esaten dena, beste diskurso batzutan da Bidasoa baliz Mississippia edo olako Rio de la Plata, olako gauza bat, zeharkatu ezina baliz bezala, zen baldin bada ibai bat errez pasatzen dena eta pasatu dena historian Bidasoa da, ez dindu guztia pasatu baita Bidasoaren gainetik. Baina naturalizazio horretan Pirineoak dira gutxi gora bera Himalaia eta Bidasoa da Mississippia, zen da benetan bi lurralde betirako bereiztin eta bereizten dituen zea bat, ez? Bueno, beste adibide bat jartzeko, bakizue berriki youtuber mexikar batek egin duela bideo bat, esanaz Euskal Herria dagola Frantzia eta Espainiaren artean, eta kristonaia zuditu, zen hori da naturaren kontra joatea.
Orduan, bueno, muga beraz historizatu behar dugu, eta egin behar den bigarren mugimendua da desesentzializatzea ere. Hau ere importantea da, bestela pentsatzen aldugulako iraganean bazegola Euskal Herri batu idiliko eta perfekto bat, eta etorri zirela kanpotare txaiak, eta beraiek inposatu zizkiguten injustiziak, mugak. Oan, kao, simplifikazio horretan, nabardura guztiak desagertzen dira, gure barne leiak desagertzen dira, hemen botere leiak lurralden artean, eta hori dena desagertzen da, eta egiten dugu historia eta gure izenaren eta izanaren nolabaiteko esentzializazioa. Horrekin ere, horri ere aurre egin behar zaio, ez delako erreala, eta erreala ez deneinean, ez delako errealista, eta errealista ez bada, ez da estrategikoki bideragarria. Zen horrek, eskema horrekin ez dugu gure aniztasuna behar bezala kudeatuko. Ez dugulako ulertuko zer garen ere, eta zer den gure komunitatea. Da? Orduan, bueno, jakin behar dugu, gure historian zehar egon direla, taupada zentrifugoak eta taupada zentripetoak, eta bien arteko artikulazioan ibili garela beti, eta orain ere, etorkizunarako erronka dela, oreka berri bat. Orduan, bukatzeko laugarren blokea, laugarren ideia da, ados, pitxera utxiaren metafora edo irudi horrek, ja, bueno, balio dezake maila batean, baina ja, ez da mega metafora, hau pentsatzeko eta hau honi aurre egiteko, nik ez dut metafora zehatzik proposatuko, baina bai proposatuko dut lelo bait edo ideia bat, eta da elkarrekin hobe. Nik uste dut horregatik hola izendapen hori edo titulu hori jarri diogu gaurko mintegiari, eta da, bueno, hori da, nahi bauzue, filosofia bat, bada paradigma bat, deitu, batzutan bakizue pomposo egi jartzen garela konzeptualizazioekin, berdin da. Da, ikuspegi bat egoera honi aurre egiteko. Eta da, azken finean, eta honekin bukatuko dut, iraganari sorbalda eman gabezen, hau importantea da. Osea, komunidade politiko bat artikulatzeko gogoa ez da ezer utxean oinarritzen. Oinarritzen da historia komun batean. Historia komun hori ezagutzen ez baduzu, edo onartzen balin baduzu historia komun hori ukatzea edo erlatibizatzea, oruberi gabe gelditzen zara zure etorkizunerako proiekturako. Behar duzu iragan partekatu bat baduguna, eta behar duzu historia hori kontatu, eta esan bezala behar duzu mugen inposaketaren historia kontatu. Hori funtsezkoa da. Baina behar dugun artikulaziorako ereduaren gakoa, ez da izan ginen beraz izan behar dugu. Ez da hori, zen egi historiko bat desbelatzeak ez du jendearen desira politiko berez aldatzen. Lor dezake, ala ez. Behar duguna da desira politiko majoritario bat eta hegemonikoa eraikitzea lurralde artikulazioaren alde. Eta horretarako denak balio du. Balio du historiaren oroimenak, balio du ekonomiak, balio du pentsatzea Euskal Herria izan daitekela bioerregio bat, hau da transizio bioklimatiko ekologikoan egiteko erregimen edo erregio edo eskualde bat, balio du esatea errepublika feminista bat izateko baldintzak ematen direla hemen beste inun baino gehiago. Azken finean, elkarrekin hobe hori edukiz bete behar da, eta behar ditugu beste metafora batzuk, baina eta honekin bukatzen dut, pentsatu behar dugu nun dagoen gure garaian, nun dagoen indar eraldatzailea bizentzutan. Nun dagoen, iraganaren berreskurapenaren diskursoan, ala iragan komunaren, barkatu edo etorkizun, komunaren espektatiba eta ilusioan. Erabaki hori egin behar da, eta batak ez du esan nahi bestea baztertzen denik. Baina biotako bat aukeratu behar dugu. Eta horregatik esaten dut, eraikitzailea eta eraldatzailea, zen hori beste gai bada, baina bada pauta bat Quebecen, Katalunian eta beren helburua lortu ez dituzten prozeso soberanistetan errepikatzen dena, eta da porrotaren ondorioz esentzializazio etno-identitario kezkagarri bat gertatzen dela. Hau da, bada, korriente bat esaten duena, hau gertatzen zaigu gure sena, gure funtsa, gure mamia, baztertu dugulako, ahaztu dugulako zer ginen, hasi garelako multikulturalismo, eta hasi garelako feministak, eta etorkinak, eta ez dakiz zer, eta ekologistak, eta galdu dugu benetako nazioaren defentsa, bada taupada hori, eta gure buruari galdetu behar dugu uste ote dugun taupada horrek lagunduko gaituenik, hain zuzen ere,
bueno, nolabait euskal lurraldeen artikulazioa lortzeko bidean. Eskerrik asko eta barka ustut zerbait pasan ez. Egunon, entzuten hau zeongi? Bai? Bai. Bo, deia, mil esker gonbidapenagatik, eta hasi baino lanaren nahi dute jan, nik doktore gaia naiz, ikerle gaztea, eta partekatu nahi dituztanak dira gogoeta batzuk, eta material baten ikerketan ekartzen dutana, baina ez dut hemen ekarri nahi erantzunik, maleruski barkatu klara, baina nahiz eta egunean zehar ekartzeko sedea baden, hasteko galdera batzuk elgarrekin partekatzeko. Eta hasi nahi nuke, justuke antropologia egiten dut, eta landa lan bat eramaiten dut, eta orduan landa laneko anekdota simple batekin. Hau da, Euskal, Frantzia eta Espainia desberdintzen dituen muga hori badugu Euskal Herriaren baitan, hori badakigu. Eta beraz, mugaldea deitzen dugu, pixkan muga horren inguruan den eremu hori ez. Eta egun batez, bertsolari batek, nafartaja zen, kondatzen daut, nola bere bizian, kantatzeko momenturik zailena izan den, bere etxetik 15 minututara, mugaren bestaldean. Zeren, bi gauzengatik, bat zen ohartu zelako ezin zituela sartu gaztelerazko hizkuntza ohitura batzuk, adibidez bale eta holako ohitura batzuk, eta bestaldetik zenta gaiak zituenak kostatzen zitzaiola askoz gehiago gai horiek menperatzea edo erreferentziak desberdinak zituelako. Eta orduan beretzat jaiten zidan gaur egun erretxago zait etxetik bi ordutara Bilbo batean kantatzea, etxetik 15 minututara baino. Ez dut horrekin biztan dena orokortu nahi, ez dut uste bertsolari guztien kasua denik. Baina ala ere gaur solastu nahi dugun edo galdera horrentzat aski deigarria iduritzen zait, olako errealitatea. Eta dela galdera hori ez, nola hortaratu gira euskaldunak azkenean, gauza berdina edo referente berdina dugun bertsolaritzan ere zinezko muga horren senditzea. Eta ohartzen naiz mugaldean ibiltzean jendearen sentsazioa oroak olakoa dela. Denek jaiten didate, mugak desagertu direnetik, eta hor, ez dira baitez padaen hitzak, baina hau beti entzuten dudan diskurtso bat da, ez dugu gehiago mugarik. Eta horren gibelean ulertu behar dena, biztan dena da, Schengen espazioan sartu girenetik, eta kontrola sistematizatua desagertu denetik. Eta hortik, jendearen sentsazioa da, mugaz gaindiko ahemanak ere txipitu direla. Uste dut dela orokorrean den sentsazio bat, urruntasun bat bizitzen ari girela betita gehiago, iparralde eta hegoalde deitzen ditugun ere muorian artean. Lehenago, behar bada hori ere diskurtso bat da, hainiz nostalgiatik eta hola lotzen dugu ere, lehengo garai batean mugak elmuga elkargune bat zela, edo sortzen zituela aktibitate batzuk, klasikoa dena gaur egun aipatzea da kontrabandoa. Kontrabandoak sortzen zuela alako sare bat mugaz gaindikoa eta jeman handiak gaur egun ez ditugunak gehiago edo zentzu hori galdu duela mugak. Uste dut gauza horiek esplikatzeko jasoinak anitzak direla eta ez da baita ezpadaen intentzioa gaur horien esplikatzea. Baina bai, uste dut badela hor problematika bat horren inguruan galdera bat ekartzen duena. Dela, gaur egun gure munduaren ulertzeko eta ordenatzeko moldea espazioa lujaren gainean ordenatua dela, ez? Hain du, mugak sartzen ditugu, zatitzen dituzte eremuak, eta munduan izaite hori azkenean biziki lotzen dugu lujalde bati edo estatu nazio eta nazionalitate konzeptu hori. Eta orduan, euskaldunak, biztan dena maila horretan ez dugu existitzeko aukerarik, eta horretan zer gertatzen da ez dugulako euskal lurralde ezagutu bat, nola gu existitzen ahalgira mundu mailan alde horretatik. Baina ez bakarrik zut kanpoarekiko, baina bada ere eta Piskat Florenek aipatu du, zut gure bahne ahemanetan ere bai, badea, galdera bat bada ustut gibelan, dela badea posibilitaterik, mundua ordenatzeko molde hortatik kanpo ere gu euskaldun bezala existitzeko eta elkarrekin izaite hori izaiteko, ez dakit biztik argi den idea, baina lujaldea eta mugak sortzen duen mundua ordenatzeko hildo hortatik kanpo ere nola existitzen algira gu euskaldunak elgarrekiko sendimendu horrekin.
Euskaldun bezala, ustuz gero gaur egun mugek sortzen duten problematikaz gain, ze gero hori ere gea da eta Birginen nahi zortara, muga konzeptua bizike euskaldunek konzernatuak sendigira azkenean gai horrekin. Ustuz, hortaz aratago ere badela beste gogoetaba lotua dela mundu mailan gaur egun diren mugak, orokorrean estatuen arteko muga horiek. Eta nolakoak diren begiratzea. Ze bizigira lako ilusio batean, iruditzen zaiko mundializazioan txartu girenetik, ez dela gehiago mugarik, edo biziki egeski pasatzen direla eta bar. Bistan dena, errealitatea bestelakoa da. Eta azkenan ikerle batzuk erakusten duten, nola ez den inoiz izan hainbeste kilometro muga, gaur egun baino. 2015ean argitaratua izan den zenbaki bat badut, 1981tik 27.000 kilometro muga sortu dira munduan. Eta 2016ean argitaratu zen beste zifre bat, dela gaur egun badirela 242.000 kilometro muga munduan zehar. Jakarri du, jende hainitz bizi dela eremu berezi horretan, biziki artifizialak eta sortzen ditugun eremu horietan. Eta horrez gain, ez da sekulan izan gaur egun bezain baino pareta, gaur egun bezain bat pareta, eta horrekin, alde batetik ari gira zirkulazioa eta mobilitatea eta hori sustatzen, baina bestetik ere eraikitzen ditugu, inoiz baino pareta gehiago, eta uste dut beldujaren gainean eraikitzen dugula ere mugaren konzeptu hori. Hortaz, maite dut erraitea, uste dut mugak argiki eri direla orokorrean. Eta honek ez du baita ezpada zer ikusirik orain arte aipatzen ginen euskal gauza horrekin, baina bai dela gu ere bizi girela olako muga batean, eta muga eri horren ondoan, eta bidasoa ezagutzen duzuenek seguraski argiki hori ikusten duzue. Beaz, batzuak aipatzen dute mugak berriz etortzen direla gaur egun, nik uste dut ez direla berriz etortzen, beti hori izan direla, ez direla desagertzen azkenean, eta mugaren errealitatea dela gaur egungo errealitate bat, batzuetan isiltasunean eragiten duela, beste batzuetan bortizkeria handiz. Beran direla liku batzuk eta horren inguruko gogoeta bat ere ukaitea uste dut beharrezkoa dela guretzat euskaldun bezala errealitate horren inguruan bizi girelako. Eta hor duan bi gauza horiek lotuz, bat dela euskaldunen gai hori eta bestea muga bera objektu bezala hartuz, segitzen dut Florenek zioena, eta bai uste dut badela mugaren deseraikitze gogo eta prozesu gen behaja gaur egun. Eta beraz, ene ikerketan, ene begirada zen simpleki mugaldeak espazio bezala hartzea, eta begiratzea hor zer gertatzen den. Elgarrizketak eramaiten ditut, baina nire da simpleki egoera, leku ere mu batzuk observatzea, deskribatzea, eta ikustea zertan mugak, eta hor pluralean aipatzen ditut, mugak egiten, desegiten ditugun, zer eragiten duten muga desberdinek guretzat. Eta horrekin da, simpleki hori gogoeta bat ekartzea muga konzeptu horren inguruan, eta bi estatu nazioan arteko muga politiko hortaz, haratago ere beste mugak kontsideratuz. Eta behaz hori da berba antropologiak eta zientzia sozialek egiten duten ekarpen interesgarriena uste dut mugari buruz. Bistan da muga gure konzeptu modernoan biziki lotzen dugu estatu nazioei, eta uste dut lan handi bat lortua dutela estatu nazioek isiltasun osoan identitate referentziak barnera ditzagun guk. Eta beraz muga argiki linea mugiezin naturalizatu bezala ikusten dugu eta zerbait aldatu ezina bezala, ez? Hori mugaren ikuspegi modernoa da. Ez da beti ala izan, eta inglesez badute frontier nozioa, gehiago ez dute linea bezala ikusten muga nozio horrekin, baina da gehiago eremu ez ezagun bat, hor lotzen zena historikoki estatu batuetan, konkista eginda mendebaldera buruz, eta beraz eremu ez ezagun hori lotzen zen mugaren konzeptua, beraz zen eremu oso bat, eta ez baita ezpada linea bat. Hori bera ustut aski dela ohartzeko nola eraikuntza sozial bat den azkenean muga bat, eta nola deseraikitze prozesu bat interesgarria den egitea. Eraikuntza soziala izaiteaz gain, muga performatiboa da, argiki. Edo, aipatzeak bera aski da izaiteko azkenean. Eta hor uste dut euskaldun bezala interesgarria dela gogoetatzea guk euskaldunok nola egiten dugun muga. Ze horrek erakusten du ere nola sozialki eraikitzen ditugun guk ere mugak. Eta hegemonaren ikuspegitik hartzen badugu,
muga bat azkenean ahiman batean egiten dugu, da janai baitu ahiman batean nun diferentziatzen dugun, nun egiten dugun beste bat, ni naizena bereizten naiz beste batetatik, eta hor dugu azkenean sortzen muga ez. Hori da antropologo bat Bart izena duena Finlandiakoa, eta berak teorizatzen du hainitz ideia hori ahimanean dela sortzen muga, eta dela zerbait ahas dinamikoa, prozesuala. Eta beraz, enikerketaren pista bat dau, segitzea mugarik ez dela, edo beste pista bat, ze hor, erakutsi dizuet alde batetik nola muga presente egiten dugun, ez, gure egunerokotasunean eta bar. Meda ere bestetik bilatzea ba, mugarik ez dela ere, eta nola egiten dugu mugarik ez izaiteko. Zertan desbideratzen algiren, edo zertan lortzen dugun desbideratzen ere mugaren konzeptu modernu hortatik. Ze hori interesgarria da uste dut, jorratzea euskaldun bezala lan horren egiteko. Behaz, orokorrean antropologiaren ikuspegia zein da, egia ezan biziki berant interesatu da antropologia bera disiplina bezala mugaren gaiari, zenta beretzat luzaz izan da gai bat, objektu bat, arbitrarioa zena, eraikia zena, eta etzuen zentzurik hori interesatzea. Eta da, justuki mundializazioan sartu girelarik, interesa sortu dela, paradoksala iduridu, baina azkenean ez, hasieran jandutan bezala mugak biziki azkarrak dira mundializazioan giren unetik. Eta antropologiaren ekarpena izan da loturak egitea muga mota desberdinen artean. Jane behitu, muga bat antropologo batentzat ez da inoiz izanen bakarrik lujalde mailakoa edo estatu nazioen arteko muga bat, baizik eta izaiten aldera simbolikoa, soziala, linguistikoa, eta bar. Mugak beharrezkoak ditugu, eta hau maleruski ezin dugu kontrako erran, nahiz eta hola iduriduen argigarria, me behar ditugu estrukturak gure gukere ordenatzeko gure mundua, me galdera usteuk dela zein motatako mugak nahi ditugun. Eta pista hau lantzea interesgarria da iduritzen zait, badira ikerketa hildo batzuk, border studies deitzen dira batez ere mugaren inguruan ikertzen dutenak, eta gehienik lantzen dena da Estatu Batuak eta Mexikoren arteko muga. Eta hor lan duda mugaldea nozio bezala, jana idura kustea leku bat dela, eta muga ez dela bakarrik linea arbitrari hori, baina ere mu bat dela, aixez ere zabalagoa, zeintan identitate bereziak sortzen aldiren, hibriditateak ere, nun ez den alde bat eta beste bat, baina nun gauzak nahasten diren. Ez eremu komplexuak direla azkenean erakusten da. Eta ere, batez ere, eta idei hori interesgarria iduritzen zait, da mugak ez direla edo idekiak edo etxiak, baina beti biak direla momentu berean, eta azkenean prozesu bat direla. Eta uste dut, hola begiratzea gaur egun aski lagungarria dela ulertzeko, da joko bat idekidura eta este horren artean. Eta duan jaiteutalariz nolako mugak nahi ote ditugu, galdera horren gibilan, azkenean hori da, nola nahi ditugu ideki eta nola etxi. Eta aipatzen da ere mugak gure baitan eramaiten ditugula, eta hori biziki argia da migranteen kasuan Europara iristen direlarik, eta direlarik hor prozesuetan, paperak legalitatean eta sartzeko prozesu horietan eskairak egiten, argiki muga ez da gehiago leku batean, baina beren baitan, beren gorputzean eramaiten duten zerbait. Beraz, biziki konzeptu lausoa da, mugitzen dena, dinamikoa, eta ustola begiratzea importantea dela. Eta beraz, mugaldea hartzen dugularik euskal mugaldea, begiratzea muga ikuspegi hortatik, da ere ikustea nola sortzen ditugun beste motatako mugak, beti ahemanaren ikuspegi hori hartuz, muga linguistikoak eta bar nola sortzen ditugun. Eta ustut biziki argiki hemen badela euskaldun bezala badugula galdera hori dela zeinetaraino, eta berriz heldu naiz hasieran aipatutan bertsulariaren gana, zeinetaraino muga politiko hori Frantzia eta Espainiaren arteko muga linea hori koinzidiarazten dugu gaur egun beste motatako mugekin, jaindu gure muga linguistikoak, simbolikoak, sozialak, zeinetaraino bai edo ez, linea horren arabera eraikitzen ditugu. Eta hor, argiki, badira hitz batzu ustut denak ezagutzen ditugunak, iparralde eta hegoalde argiki ustut muga hori berriz markatzen dugula. Han, hemen, beti hori aipatzen dugu hegoaldeko jendea eta iparraldeko jendea elkartzen delarik, zuek, gu,
Eta badugu uste prozesu hori biziki barneratua, muga politiko hori markatzen segitzen duguna. Horiak ikanik, nahi nuke aipatu ere proiektu bat, niari naiz tesia batera maiten, baina frantses estatuak permititzen duen kuadro batean, dela tesia kontratu bat badut Ipar Euskal Herriko struktura batean, dela Ipar Euskal Herriko Garapen Kontseilua, eta beraz, irurtez ni elkarte uren langile naiz. Tesiaren egiteko eta gai uren inguruan hausnarketak eramaiteko, eta hortaz, muntatu dugu proiektu bat, Zeder Nagaraluj elkartearekin eta Euskal Herriko Unibertsitatearekin. Euroeskualdeko diru laguntza bat izan dugu, ari gira lehen urtearen bukatzen, eta egin duguna da, zazpi tailer parte hartzaile egin dutugu mugaldean. Mugatik biziki hurbil ziren egietan, aldi oro bialdetako biztanleak gomitatuz, eta denetara 124 pertsonek parte hartu dute tailer horietan, eta zein izan da xedea, mapak eman ditugu jendeari, beren lujaldeko mapak, zeintan ez dugun muga politiko hori representatu. Eta galdegin dugu sinpleki jendeari nun bizi zen irudikatzea mapa horretan. Nun lan egiten zuen, nun zuen bere familia, nun zuen bere ingurumen hori. Piskanaka joiteko galdezkatzen azkenean nola eraikitzen ditugu gure muga espazialak eta bar. Eta orduan beren bizi ere moa irudikatu ondoren, bigarren parte hartzen gehiago afektibitatea ere sartzea, nola badugun atxikimendu bereziak edo baditugun eta gure diskurtsoak eta bajuri ere lantzeko. Eta azken parte batean jitea gehiago galdezkatzen muga konzeptua bera. Hori guztia egin eta hau hartu eta zuretzat zer da muga bat, nun irudikazin ezake mapa batean irudikatzen baldin baduzu, edo nola majaztu, edo nola ejan, edo eta mugarik ez dela ere aipatuz biztan dena. Taile horiekin, eta horrekin bukatuko dut, zer ateratzen da, ez hor galdera edo hausnarketa batzuk nahi nituzke partekatu zuekin, ze uste eta askilotuak direla ere gaurko gaiarekin. Oroak argi da ez dela mugalde bat, uste eta Euskal Herrian eta mugamota bat, baina mugaldeak, hau aski klasikoa da, hola irudikatzea, pluralean begiratzea importantea da. Oso desberdinak dira lekuen arabera, baina ere bizipenak, pertsonenak, biziki desberdinak dira, hizkuntza gaitasunen arabera, ez gira bat ere berdin hurbiltzen mugalde bati Euskara baldin badakigu edo ez. Familiaren, historiaren arabera, biztan dena badira txikimenduak, afektibitate desberdinak ere sortzen direnak. Usaiak, praktikak badira, argi da. Eta mugaz gaindiko langileetaz anitzez haratago. Eta hori jaiten dut, zeren hau da diskurtso bat biziki usuen zuten dena instituzioen ganik, iduritzen zait. Eta hori izan zen ere motivazio bat tesia honen edo ikerketa honen eramaiteko. Dela, erraitea, mugaz gaindikoa neurtuko dugu, mugaz gaindiko langileak emendatuko ditugularik Euskal Herrian. Zau da, datu bat egitza denaukaitea alde batetik, baina nire zeren datu bat zaintan oinahitzen diren beste mugalde batzuetan. Eta Frantziaren kasu hartuz, Frantzia eta Suiza begiratzen baditugu, Frantzia, Luxemburgo eta bar, biztan dena datu hori hemengoa baino aixez goragoa dela, eta beraz, hemen gaizki makoen artean begiratuak gira edo muga txak bat bezala, zeren ez da lortzen pasatzen. Eta horren proiektu horren ideia zen ere erakustea, berbez dela bakarrik datu hori begiratu behar, baina badirela bestelako bizipenak. Anitzez haratago ere abian direnak, eta uste dut Euskal Herri bat izaiteak mugalde honetan ere kartzen duela berezitasun bat ez dena beste mugetan. Lotzekoa ere hori, mugalde anitz badiren ideia hori, bada Florenek ongi aipatu duen naturalizazioaren ideia hori, ze hori ainitz entzun ikusi dut eta eztabaidak sortu dira horren inguruan, muga biziki naturalizatua dugu, eta zenbatek ez dute jaiten, ez dugu gehiago mugarik, baina badugu egiazko muga bat dela mendia, edo badugu egiazko muga bat dela bidasoa eta bar. Duzut hor ere zinezko gogoeta bat eraman behar dugula, ze biztan dena muga politikoak beti eraikuntzak dira, eta mendia begiratzea muga bat bezala, argiki eraikuntza bat da, eta usut hori argiki erakusten aldugula, Nafajoaren erdian den mendi bat hartuz, nola lortzen dugun eta egunerokoan ibiltzen algiren horren inguruan, eta zergaitik ez orduan beste mendian inguruan. Eta hartu nintzen ere biziki argiki
kontra ejan hortaz, hasi nintzelarik, enik erketa ez dut baterera maiten txingudin inguruan, eta hori autu bat zen, ez nuelako nahi joan beti mugaz gainikoa aipatzeko erabiltzen dugun ere muertara. Eta oartu nintzen, biriatun elgarrizketa batzuera maitean, errantzi datelari COVID-a aipatu zuten, COVID-aren garaia, eta nola mugak etxe ziren COVID-a garaian. Eta hor oartu nintzen, nola bidasoan, zinezko muga bat bilakatzen alden zubiak estea erabakitzen dugularik. Eta errealitate hau mendialdean ez delarik, ze mendialdea ez dugu sekulan esten. Eta orduan, zinezko muga ikusten dugun gauza hori, bapatean bilakatzen da askatasunaren eremua eta pasatzearen posibilitatearen eremua. Eta horrekin berarekin argiki ikusten dugu nola dena eraikuntza bat denez. Hori alde batetik eta bestetik baliatzen dut berriki beste kongresu batean norbaitek egan ideia zendako ibaietan sartzen ditugu mugak da merkeena delako estatu nazioentzat, ze justuki mendi bat kontrolatzea biziki zaila da, ibai bat kontrolatzea biziki gisa da, zubiak etxi, ideki, eraiki edo deseraikitzea biziki gisa da. Hori aparte. Eta berriz alunaiz instituzioak duten mugaz gaindiko modelo hortan, bizut, gaur egun badugula modelo bat mugaz gaindikoa pentsatzeko, instituzioetatik heldu dena, diru laguntza txostenetatik taula heldu dena, beti ohartzen bazizte da enplegua, mugimendua, garraioaren inguruko erronkak dira aipatuak. Ola dugu irudikatzen mugaz gaindiko ideal bat, da mugimendua initz den eremu hori. Nik gaur galdera dut hala ere, ean beste modelorik baute den, mugaz gaindikoa aipatzeko biztan dena muga bat behar da. Beraz, ez dut uste mugaz gainikoak ukatzen duenik muga. Eta ari naiz ez denez gainera, estatu nazioen indartzeko tresna bat ere. Zeren adibidez, eleaniztasunaren hildoak eta segitzen direlarik pixka bat, diskurtsoetan argiki ikusten dela ere nola interkulturalitatea aipatzen da, nola bestearen ezagutzea hobeki kooperatzeko eta bar, horren ikusten zinez mugaz gainiko diskurtsoreak heldu direla markatzera muga bat, eta estatu nazioen presentzia bat bezala. Beaz, gibelean uste bat dugula galdera bat ere ukaiteko, dela eramaiten dugularik mugaz gaindiko proiektu bat, zer gaitik eramaiten dugun, zein den helburua gibelean edo zein diren xedeak. Orokorrean nahikeria bat badela Euskaldunen partetik egiteko mugaz gainikoa argi da, biziki errandut, konzernatuak sendiki da, gure gaia bezala hartzen dugu mugaren gaia. Eta gainera gure tailegetan mugaluk proiektuan oartu girena, da saiatu gira egiten komunikazio bat hiru hizkuntzetan, deitzen jendea hiru hizkuntzetan, eta 80-90 euskalduna zen, argiki. Ez dakitu jengibilean zer joan behar den esplikatzera edo bilan, me uste dut zinez dela gai bat euskaldunak unkitzen dituena. Eta orain beraz gibilean dutan galdera bat ere da, mugaz gaindiko hori ez dugunez ere erabiltzen euskal ez deitzeko, azkenean. Zergaitik mugaz gaindiko deituko dugu zerbait euskal deitzen albaldin baldin badugu. Eta beraz hor gogoetatzea azkenan zer dugun ezartzen horren gibilean, zertarako eta zein litzateken azkenan euskaldunentzat gure mugaz gaindikoa. Eleaniztasunarena, aipatu dut hori, nola euskaldunentzat ez den gauza bera mugaren inguruan biltzea, nik badut ala ere gogoeta, ean eleaniztasuna eta hiru hizkuntzen politika hori, ean den zinez segitu beharko ginukeena, beti jaiten da, egoaldean, orokorrean, bai eaen, bai Nafarroan ez dela frantsesa erakasteko ohiturarik eta horrek egiten duela, mugaz gaindiko ahemanak tipituak direla. Ni ez nahiz hain txegur, nundugu euskara hori guztiaren erdian, zein leku beraz uzten dugu amankomunaren zat, beti interkulturalitate, beste prozesu hortan baldin bagira, eta bestearen ezagutza hori ekarri behar baldin badugu, orduan euskara zer. Eta azken gogoeta bat, eta hortan bukatzen dut, taile jorien ondotik ere, sortzen zaigun galdera da, azkenean, zenbat eragiten duten gure lujaldearen errepresentazioek eta izendatzeak. Zein lujalde erakusten dugu? Orokorrean jendarte mailan, izan aurrei eskolan, baina nire orokorrean, zein dira erakusten ditugun mapak. Elgarrekin egiteko lujalde referentzia amankomunak behar ditugu. Beraz, lujalde administratiboetaz haratago erakusten alote dugu lujalde bat, eta ere nola izendatzen ditugun lujaldeak, ostsona aipatu ditut zaztan horiak iparralde goalde, han hemen nola landu iztegi bat, ere beste lujaldearen ikuspegi bat eraikitzen duena.
Eta gainera, hor, pitxajaren metaforari lotuz orain ezagutzen dutana eta jekitutana, segur da ikuspegi hortatik egoaldea deitzak, gainera egoaldea bat egiten duela, bloke bat bezala, eta iparraldearen ikuspegitik, ze ulertu duzue iparraldekoa naiz, iparraldeko ikuspegitik, mugaz gaineko ikuspegia ikusten dugu ere egoaldearen blokeo bat bezala, eta ez ditugu ikusten beste barne muga horiek. Urra kondatu nahi nuena. Neri da orain, eta ni udabiltzaren ikuspegitik hitz eginen dut, baina baita ere gauza batzuk errepikatuko ditut, eta evidentzia batzuk eganen ditut. Azkenean, eta justu komentatzeko, eta behar ba komentatzen zen ularik, mugaz gaindikoa aipatzen dugu, eta orain hitz eginen dugu, mugaz gaindikoa, zen eta azkenean mugak baitugu, eta duela guti, duela hastezon baitzu elkarrizketa batean, laneko elkarrizketa batean haiginen elkarrizketak egiten langile berri bat hartzeko, eta momentu batean diskurtso edo gure elkarrizketan parekoak komentatu zuen bere esaldian eraikuntza nazionala eta zuzenean aldatu zuen mugaz gaindikorat. Eta hori, zerbait egaitan nahi zen, eta bai eraikuntza mugaz gaindiko eta orduan gero utzi nion bukatzen eta eskatu nion. Eta egia da, azkenean, mugaz gaindikoa hor dugula, egia da instituzioak eskaintzen dizkigute eta termino horiek erabiltzen dituztela, baina bai udalbiltza bezala eta bai beste eragile hainitzetatik eraikuntza nazionala dugula buruan. Baina bai gure eztegian geroz eta gehiago dugu sartua mugaz gaindiko hori eta muga horiek barneratuak ditugu guk ere, ez bagira guk behar lehenak edo besteak bezala. Azkenean mugak denetan badira, mugak naturalak dira, kulturak berak ezagir ditu mugak, eta bizitza beraren oreka mantendu alezaiteko. Gizakiak eraiki, deseraiki, berreraiki dituenak izan dira bizitza aldrebestu dituen mugak. Etxeak banatu, familiak banatu, herriak txikitu, etxeak partitu, eta naturala zen hori arrotz bihurtu. Eta nola ez, mugak erabiliak izan dira, eta erabiliak dira, gaur egun hainitz ikusten da, interes geopolitikoetarako, eta guk hemen Euskal Herrian, eta zoriontzen dut, hemen mailan bi lapurtar izaitia eta espaita Iruñan denetan ikusten olakorik. Eta behar ba hortik ere dator guk ez genuela ulertzen El Jarron Roto Telesforo Montzonekoa, zenta nik gazteraz ez nekin zer egan nahi zuen. Orduan hasieran ere hori eta nire lankidei eskatu behar izan nuen, hau, zer da, zer egan nahi du. Orduan, hitza bera ere ez nuen ulertzen. Eta uste dut, badela ere, bai behar ba, belaunaldi kontu bat, baina ez bakarrik gu bilak handik heldu girelako, eta behar ba, referentzia desberdinak ditugulako. Orduan, bai, mugak baitugu, hiru muga administratiboak azkenean, deitzen ditugun gehiago. Ola ongi, bai? Deitzen dikutugun hiru eremu horiek banatzeko eta gure eztegian ere barneratuak ditugu eta zuk biziki ongi azaldu duzun bezala, gure egunerokotasunean horiek baitugu. Egia hau, Euskal Herria, baina izan denaren eta izanen denaren arteko transizioan da edo egon daiteke. Mugak ulertzeko eta bizitzeko modu berriak, izaitanako liratekela, mundua ulertzeko begirada berriak, arazoak pertsibitzeko klabe berriak, desberdinak, eta horren aintzinean kokatzeko modu eraberrituak. Eta interesgarria litzateke, klabe berri horietan mugitzen ari den gizarte honen erradiografi bat edo egitea,
benetan gure buruari jarri dizkiogun helburuetara iritsi nahi baiogu. Buru jabetzari, eta hor udabiltzatik hitz eginen dut, gehiago, buru jabetzetatik ekarpen bat egin nahi dugu. Lugalde artikuluzioari, jendartearen problematiketatik eragiten aldela uste dugu, edo eragiteko aukera izaitan aldela uste dugu. Gero, horren inguruan gehiago garatuko dut, baina komentatzia, gaur egun askotariko krisiak eztanda egiten ari dira, eta ondoko hilabete urteetan egoerak hortik segituko duela, suposatzen ala. Askotariko krisi horiek askotariko pertsonei eragiten diete, eta askotariko eraginek suposatzen alute. Askotariko erantzunak bilatu beharra suposatzen alda. Edo gure papera da erantzun desberdinak atxemaitea. Eta hor, apartatxo bat eta hasieran hori prestatzen hasi nizarik edo eskema, ez duen aurre ikusten, edo neork uste dut, ez zuela aurre ikusiko estatu frantsesean pasatzen ari den krisi hoietakoa. Urbiletik azkenean ikusten aluguna. Guri ere ondori handiak ere suposatzenako ligutenak, eta batez ere mugen historiotan ere. Ekainaren 30ean eta uztailaren 7ko bozetatik aterako denarekin, behar ba muga itxiagoak izan entzugu. Edo muga zorrotz, ilun eta itxiak ikusten dituzten horiek, Frantziar estatuaren gobernurat iristen aldira. Eta egia da, Europar hauteskundeetan izan diren emaitzak, eta Lapurdi Baxenafuego eta Siberoko emaitzak ikusten diarik, jende pila bat, eta nitartean, kriston zaplastekoa hartu dugu, zenta izan da, orain azken urte hauetan edo, olako uste bat, bai Ego Euskal Herrian eta bai Ipar Euskal Herrian, bi estatuen dinamiketatik at ginelaren sentimendua. Zenta hor bai, behintzat Ipar Euskal Herrian, bai, gero behar bat denbora gehiago eta aztertu beharko zen, aztertu beharko da, zen nolako emaitzak diren, nola, baina naiz eta erretan alde, bai abstentzioa bazen, abstentzioa handia izan da, baina hor den oinarri hori inoiz ez dena izan da, eta azkenean gu oasis batian bizi ginela uste genuen, edo espero genuen, eta hor ikusi dugu, behintzat Ipar Euskal Herrian, eta espero dezagun olakorik ez gertatzea hemen Ego Euskal Herrian, baina alakorik ez dela. Eta hor erronka handiak baditugula, eta Ipar Euskal Herrian, eta orokorrean estatu frantsesean, eta behar bai Ipar Euskal Herrian, eta espero dezagun Front Nazionaleko edo Rassemblement Nazionaleko diputaturik ez ateratzea gure hiru hautez barrutietan, baina bosteuntairoitamazazpi diputatuen aintzinean guriak pixu tikia da, eta orduan gobernurat Rassemblement Nazionala iristen main bada, orduan eragina zuzena izanen da hemen Euskal Herrian. Orduan krisiak hemen ditugu, eta krisi horiei desberdinak dira, krisi klimatikoa, ekosoziala ere komentatzen da, eta krisi horiei aurre egiteko erantzun berriak bilatzeko aukera eman dezakete edo provokatzen alditugula erantzun berri horiek. Azkenean, konpartitzen diren arazo interesen arteko artikulazio berriekin, muga artifizial horiek, baina barneratuak ditugun muga horiek gainditzen eta gure lurraldea josten joaitea eta pixkanaka gure herria egitea. Eta baina hortarako, horre, bide hori egiteko hainbat traba eta oztopo ditugu eta lehen-lehena, ba, hiru eremu administratibotan bagirela eta gutienez hiru kuadro legal, baina batez ere bi, zenta
bai deitzen duguna EAE eta Nafarroen artean bai badira aldaketak, desberdintasunak, baina gehienak dira, hala ere, muga politiko hortan, bi estatuen arteko muga horren bi aldetan, bai hor desberdintasun handiak bat dira, eta proiektu bi aldetako, mugan bi aldetako proiektuak egiterakoan, hor oztopak eta trabak topatzen ditugu. Eta udalbiltza, udalbiltza bezalako mugaz gaindiko instituzio bezala, bere muga guztiekin, zenta berez udalbiltza bada mugaz gaindiko instituzio bat, legean, realitatean bada, egiten dugunarekin egunerokotasunean, baina ez errekonozitua estatu frantziar estatuarekin. Frantziar estatutik. Baina gu bai saretzen gira, behintzat gure ibilbidean, bi aldetako instituzioa edo mugaz gaindiko instituzio hori izaitia. Baitugu hainbat tresnak lan egiteko eta orain arte instituzioan arteko elkarlana gerozta gehiago bada, mugaz gaindiko eremu hortatik, eta hori saltzen dute, kakotxen artean, Gipuzkoa eta Departamentu Atlantikoaren arteko aurrekontu partekatuak, Euro Euskaldea badugu, Poktefa ere izaitan aldugu, baina horiek guztiak ez dute gure lurraldetasuna barne biltzen, azkenean zabalagoak baitira, Euro Euskaldeak Akitania Berria barne biltzen du, Gipuzkoa eta Departamentu Atlantikoaren artean delarik Ipar Euskal Herria eta Beiarnoa kokatzen du eta bakarrik azkenean Gipuzkoako provintzia, eta olako lankidetzak eta emaiten dira, Nafarroak ere badu departamentuarekin, baina beti ere gure lugaldetasuna zatitua edo handitua edo inoiz ez hartua. Bai izan dena, izan da hori Poktefaren baitan sortu duten edo deitu dituzten deialdi batzuk eta mende baldeko arearen dako, eta hori ikusten dugu mapa bat, Euskal Herriko mapa bat, baina sartu dituzte Biarnoko bi herri, justu erraiteko ez, Euskal Herria ez da. Baina, behar bat justu begiratuta, behintzat Euskal Herriko mapa nun baiten marraztua, bai, jakinik eta Biarnoko bi herri gehiago sartu dituztela gure Euskal Herrian kakotxen artean. Orduan bai, tresna horiek baliatu behar ditugu, uste dugu, mugatuak dira, zenta azkenean dirua, behar da, enitzetan proiektuak egiteko, hori hortan zalantzarik ez da, eta saltzeko edo publizitate bat egiteko bada, baina gero medioetan gutxi bada. Baina horrekin erraiteko, udalbiltzak gaur egun eta bere historia luzean zehar, 25 urte, gora beherak izan ditu, eta hasiera batean izan zen sortu zelarik 1989an Lizarra Gareziko kontestuan, eta hor eraikuntza nazionala bazen estrategi bat, eta mailan gehiago buru jabetza simbolikoetan murgildu zen udalbiltza, ena proposatuz, hainbat gauza, eta gero bai denborarekin ikusi zuen, azkenean lugaldean eragin behar dela, tokian toki erantzunak eman behar diela, eta orduan tokiko garapena eri garrantzi bat eman zuen. Gu azken urte hauetan, barne gogoeta bat eman ondoren, ikusi da buru jabetza materialetatik aintzin pausoak eman behar diela, eta azkenean buru jabetzari bidea emaiteko buru jabetzetatik erantzuten algen nuela. Udalbiltza partzuego bat da, udalez osatua, eta udalez udal, erriko etxe, lan handiak egiten dira, tokiko problematikei erantzuteko. Eta problematika horiek azkenean ikusten dugu errepikatzen diela erri-zerri, eskualdez eskualde, beti ere errealitate desberdinak edo hori, baina
hori Gipuzkoan emanen da ere, herri handi eta herri txiki baten artean, landa eremuan den edo hiri eremuan den herri txiki batentzat ere, azkenean problematikak denetan amankomunak izanen dute, baina haien berezitasuna. Baina zergaitik ez eman problematika amankomunei hoiei erantzun amankomunak. Eta azken denbora hauetan hortan nahi gira. Ikusten, nola erantzuten den toki desberdinetan problematika desberdinen hoiei, eta ea ezin diren hoiek eraman beste tokietara. Azkenean, Nafarro hegoaldean, edo zergaitik ez, problematika bati erantzuten maima da modu batean, zergaitik ez hori eraman behar behar Siberoko herri batera, eta ber problematika ezagutzen duenari, ezagutzen bain badu. Eta orduan, aigira, pixkanaka, saiatzen, esperientzia horiek biltzen, eta eramaiten toki desberdinetara. Baina gero, saiatzen, zubiak eraikitzea. Azkenean, hori baita, egunerokotasunean, muga horiek, irekitzen alko dituztenak, edo modu natural batean bizitzen eginen modu naturalean bizitzen eginen dutenak. Eta baita ere problematika horiek errepikatzen bain badira herri-zerri erantzun amankomunea izaitea Euskal Herri mailakoa. Azkenean zergaitik joan herri-zerri erantzutera bain badugu erantzun amankomun posible bat. Eta hori hor adibide bat hartuko dut, eta baina gatzalontan gehiago behar horren inguruan hitz eginen dugu, energia mailan. Badakigu, azkenean problematika edo erronka handi bat dugula, transizio ekosozial bat eraman behar dugula, larrialdi klimatikoa badugula gure aintzinean, eta orduan erronka horri herri-zerri ezingo diogula erantzun. Erronka horri herri bezala erantzun beharko diogu, edo mundu bezala hobeki orienta ere. Baina ikusten nahi gira herrietan energia komunitateak sortu diela eta sortzen nahi diela, eta denak arazo berdina dituzte edo problematika berdinak bizitzen dituztela. Eta orduan, bakoitzari banan-banan erantzun beharrean, zergaitik ez denak batu, eta berdinak dituzten arazo hoiei denak batera erantzun. Eta hori izan da, eta hori da momentu untan lantzen ari giena, lehen topaketa bat egin genuen dula bi aste legoretan, Euskal Herri mailako, bigarren mailako xaretze bat egiteko, eta ditugun problematika berdinak ditugun hoiei erantzun amankomuna emaiteko. Eta ikusten dugu gaur egun bai udalbiltzan den gogo hori partekatua dela eragile desberdinetatik, eta orduan ikusten dugula momentua badela horretan urratsak emaiteko, eta horrek esplikatzen du ere gaur egungo ikastaroa, eta batez ere arratsaldeuntako tailer praktikoa. Okay. Bai. Vale, eskerrik asko Floren, Elena eta Clara. Bai, mapa hori baia berdina den. Duela, bai, Jaron Rotoren garaikoa edo gaur egungoa, bueno, esaten dut metaforak aldatu behar dugu, baina mapa berdina jarretu behar du, bueno, mapa imaginario soziala eta nahi duzuen guztia. Bai, ni ejotik ados horrekin, me uste dut kartografiaren galdera bat badela ere gibelean, ze kartografiak eragiten dure gaur egun dugun mugaren irudimen hori eta linea finko eta biziki leku batean irudikatua den hori, beraz zein mapa Euskal Herriko bai, bada galdera,
baina ze motatako mapa ere uste dut badela galdera. Eta hor, da gauza bat ari giren alantzen justuki Mugaluk proiektuaren arira. Eta ilexak egin ditugu, eta lanean ari gira bi ilustratzailerekin, Asesko Jumeneta eta Dom Campistran. Sortzeko mapa bat, zeintan muga konzeptua bera galdezkatzen dugu. Ez da Euskal Herriaren mapa bat. Baina zer egiten dugu, ara. Saiakera hortan ari gira, ez da bai da hortatik, eta... nik uste dut oso nik horregatik ez dut gaia landu, baina eta ez dut proposatu metaforari, baina bai esaten nuen irudiak ezin, osea, irudikatu behar dugu. Irudikatu behar dugu. Eta irudikatu behar dugu bi mailatan. Irudikatu behar dugu historikoki, osea, nundik gatozen, zen bestela ez dugu lertuko muga, osea, mugak, ez? Irudikatu behar dugu, azken finean mugak nola etorri diren, nola inposatuak izan diren, ez? Eta gero nik uste dute irudikatu behar dugula etorkizuna. Kontua da, zuk galdetzen zenuen, bueno, duela gutxi hemen gauden batzuk ere egon ginen Jose Mari Espartzaren azken liburuaren aurkezpenean, eta horre, egia esan, Jose Mari Kriston lan egin du hortan, eta azkena izugarria da, ez? Ja, ez bakarrikan edukietan, bezik eta baita ere kalitate formalean, eta izugarrizko lana da, ez? Eta horrek asko laguntzen du, zen ematen du egitasmoaren irudikapen bat, baina baita ere ibilbide historikoaren zea hori kontatzen da, ez? Orain nik uste dut hori oso importantea dela, hori ez dakit, behar bada gure irudi beharra ez da agortzen mapatan, baina mapak behar ditugu. Beste gauza bada mapatan ere islatu behar dugula gure aniztasuna, ez? Zen bestela, osea, zen nahi dut, arriskua da mundua irudikatzeko, eta, bueno, hori euskarak hori dauka, ez? Euskarak dauka mundua ala bereizten du. Mundua bitan bereizten du euskal kosmogoniak, euskara eta erdi era edo erdera, ala guk ere, osea, ez guk kritikatzen dugu beste zibilizatu barbaroak, baina bueno, guk azken finean baita ere herri guztia bezala ala belegiratu diogu munduari, ez? Guk dugu hizkuntza eta beste dute erdi hizkuntza bat, osea, ez hizkuntza ez den gauza bat. Hori ez da grabea jende guztiak egin duelako munduan, ez da? Baina nik uste dute behar ditugun mapak eta behar ditugun irudikapenak haratago joan behar direla. Osa, ezin dira gelditu, osa, beltza txuri gehiago behar dira. Orean, nik uste dut orain, maila batean, askotan politikoki irudikatzen dugunean Euskal Herria, irudikatzen dugu zazpi lurraldeak, baina maila batean hiru esparrutan irudikatzen dugu, ez? EAE, Nafarroa eta edo beste batzutan, ego, ordan, hoiek ere, errealitateak dira, beste gauza, osea, hoiek ez dira bakarrikan mugak, hoiek dira ere gure egiturak maila batean. Afera da, ze puntutaraino mugak, orduan nik uste dut hori islatzea lortu beharko genukela. Hau da, gaur egun aukera daude, konplexutasuna hobeki, esan nahi dut laburki eta ez enroiatzeko, ez dut uste guk herria irudikatu behar dugunik, estatu nazio klasiko, ez, herri bat, hizkuntza bat, muga, osea, uste dut haratago joan behar dugula, ez? Eta hori mapatan islatu beharko genukela. Zen gainera ikusten dut hor lur seinak egiten gure aniztasuna ere, osea, ez da bukatzen hor, adibidez Nafarroaren kasuan bada aniztasuna eta Bizkaiaren kasuan bada aniztasuna, ez da dana Bizkaia ez da dana bat eta Nafarroa ere, ez da. Bai, mapen gaia lehen komentatzen duan, azkenean euskaldea bai ikusten duzu mapa eta gure mapa ez da. Edo Poktefaren hortan mendebaldeko airea eta justuki kontzienteki nik uste egin dute Euskal Herria ez izaiteko mapa bat eta biharnoko bi herri horiek gehituz. Egan nahi dut, badirela interesak eta nik... justu gehitu nahi nuke Ipar Euskal Herrian, ahiez, orain arte 2017 arte ez ginen mapetan. Eta hori ze importantea izan den herri elkargoa sortzea, bere mugaguziak ditu, eskumenetan,
finantzaketetan, baina ze importantia izan den, azkenean, magaztu alizaitia eta mapan agertu alizaitia Ipar Euskal Herria, Lapurdi, Baxenafarroa eta Siberua. Horaren arte ez ginen, inun eta mapetan, ezin zen magaztu ere kakotxen artean. Eta orduan orain ez gira bakarrik Akitania Berrian, ez gira bakarrik Pirinio Atlantikoetako departamentuan, bagira ere erri Euskal Elkargoan eta hori mapetan magazten alda. Eta orduan bada ere nik uste importantzia edo garrantzia duen bai mapetan magaztu alizaitia eta hori estitzen dela erakutsi alizaitia. Egunon, bueno, oso interesgarri ditu zait eta oso ondo osatu zarete ikuspegi diferenteak emanez, baina osagarriak, ez? Bai perspektiba historikoa, baina baita ere antropologikoa daukan konplexutasun horrekin eta bai ere ikuspegi funtzionala burujabetzaren aldetik eta iritu zait kontzeptuaren ba, prisma diferentea, alderdi diferentea dituela eta ikutu dituzuela eta asko gustatu zait. Guari gara kongresu bat antolatzen Eusko Ikaskuntzan eta bada ikarlari bat, Gorka Fraters, ari dala lantzen ere mugaren teorizazioa eta berak aipatu du kontzeptu bat mugalaritza garaikidea. Eta niri iruditu zait oso sugerentea, hartzen baldin badugu mugaldea, hau da espazio bezala, eta hartzen baldin badugu prozesu, dinamikak, eta kontzeptu horrekin, ba, edo horietan sakontzeko aukera ematen, hartzen baldin bagara, mugalaritza azkenean ez, izan da elementu kohesionatzaile bat. Hor, kontrabandoan, mugalaritzan zegoena, sortzen zen ekonomia bat, azpi ekonomia bat, harremanak, ikuskera bat, eta kontzeptu hori ba horren inguruan, ez? Ba galdetu nahi nuen, ez? Ze nik ezagutxo pixka bat aldudeko muga eta bueno, ba pasadizo bat kontatzearren, ez? Horre ausperrin badago ferreteria bat eta ondoan aldude dago. Eta aldude Baigorriraino jaitsi behar da, igual hurbilago dauka ausperri edo auritz, ez? Inguru aeskoako bailara. Eta askotan Esteban igaldetzen nion, eta Esteban, zuek zen olako harremana daukazue herritarren artean. Eta esaten dute, gutxi zergatik, nahiz eta gu merkeagoa izan, iparraldean, esate baterako, paketik kobratzen duten, ez, hau da, estatu politika bat dago, eta nekazariak badakite pak hori jasotzen dutela estatutik, eta orduan beraien asmoa ere da, bertan ere konsumitu, bertan sortuz, badakitelako bertan sortzen diren zergak eta helduko zaiela beste modu batean. Ez? Eta orduan, harreman, behitu, mendia hori beti izan da, ez da izan muga, beraientzako ez da muga izan. Izan da, izan ere badaukate araubide juridiko propio bat, erabili altzakete txabolak, daukate muga itunetan aitortutako eskubide batzuk bertan bizi diren, eta izan da mugalde bat eta hartu emanetarako toki bat. Baina, estatu politika batek, ez, sortzen dabil muga harremanetarako muga, benetako muga bat, ez? Eta mugalaritzaren kontzeptu hori ez, nola dinamikoa izan daitekeen, ba, bueno, ia niri bentsatu oso sugerente iruditzen zait, aukera ikuspegi funtzionaletik, ez? Nola ekonomia bat sortzen baldin bada mugaren inguruan, eta nik muga Euskal Herria uste dut mugaldea bezala ere ulertu daitekeela, ez? Ekonomia harremanak, kultura harremanak, harreman simbolikoak, sortzen baldin bada, lurralde resilientzia indartu alda, ez? Eta hori da beste kontzeptu bat ere agertzen dela, ez? Lurraldeak zergaitik iraundu Euskal Herriaren ideia, ez? Egon direlako mugak gainditzeko borondate bat, ez? Edo behar bat, edo premia partekatuak, edo bueno, ez dakit nola. Eh,
Egia da, alde ekonomikoa eta berriz bueltatzen naiz hori agatsaldeuntan ere komentatuko dugulako eta badielako hor gogoak. Duela joanen urtean Euskal Monetak Euskoa implementatua duena Ipar Euskal Herrian aztertzen aitu da eta aztertzen ari da Eusko barter bat sortzeko. Hau da, gutxi gora bera ni ekonomiatik gutxi ulertzen dut, baina azkenean enpresen arteko kreditu mota bat ongi ulertu bain badut, eta azkenean Euskal Herri mailako Eusko barter bat ezagin nahi zuten. Eta badira beste batzuk, ustet Suizian ere mugaz gaindi diren olako barterrak badira, existitzen dira, orduan legalki juridikoki egiten aldira, eta aztertzen aitu ziren, enpresen artean zen olako harremanak baziren Ipar eta Ego Euskal Herrien artean. Eta hor konturatu ziren, eta zenbakiek guzti da, biziki guti badela, azkenean, harremana, eta hori bai badela zerbait indartu eta egin behar dena, zen da azkenean ez pauzu, bortxaz begiratzen duzu bestaldera. Eta joeten zirazu behar ba gehiago bordalerat egitera zure harreman komertzial edo ekonomiko horiek Ego Euskal Herrira baino, eta orduan bazen nola lagundu justuki ekonomiaren aldetik justuki zubiak eraikitzeko eta harreman gehiago izaiteko. Bai, bai, bai. Nik ez dakit ahas-ahas ongi ulertu dutan konzeptua, baina hola bi ohar nituzke ene gogoetetatik. Bat da, nik uste interesgarria izaiten aldela, baldintza batean dela ez bakarrik kontsideratzea Frantzia eta Espainiaren arteko muga, baina Euskal Herri mailan lan ditugun muga desberdinetako mugalaritza bat. Eta uste hor bat dugula ere lan bat ez beti harremanak bilatzea mugaren alde bat eta bestearen artean, baina orokorkiago ez, eta aipatu duzu Klara Udalbiltzarekin duzengo goetan. Hori alde batetik eta gero bestetik erran ezake ere ustut, zinez erromantizatzen dugula hainitz iragana eta eremu batzuk ejanez badela alako mugaz gaindiko aheman ideal bat bezala. Ez dut uste hola zenik, moztakit hori zinez pertsonala da sendimendua, eta gaur egun hori, gaur egun ere ez da ahas beltza gure ahbela, ez dut uste beti izan dira eta badira perfil biziki desberdinak. Zubiak eraiki behar dira, funtzionala bilatu behar da. Nik pertsonalki beteta gehiago dudak ditut ala ere hortik, bai segur da bizi espazioak sortzen ditugu funtzionaletik tiratuz. Eta denbora berean, nor naiz ni jaiteko jendeari zein ere mentan behar duen bizi, eta zertarako, eta nun behar dituen bere beharrak sortu. Ordan ez dakit, ni aski partekatua naiz, eta ez dakit ba, ekonomia den gakoa gauza hori guztien dako, nahi dut sinetsi. Badirela beste batzuk, eta zinez uste dut, badirela afektibitateak, familia historiak, hizkuntza, hainitz gauzak egiten aldutela ere, jendeak bere bizi eremuak badituela, muga depasatzen dituenak argiki, eta azkenean gure bizi eremuak biziki desberdinak direla, elgarren artean partekatzen direla, eta ez direla gauza biziki finkoak. Boala, hola pixkat beroan bero jaiten aldutana. Horretaz bi kontu bat, nik uste dut irudiak behar ditugula irudiak, eta metaforak ez bakarra, ez? Arduan mugalaritzarena nahi gustatzen zait, nahi askotan aipatzen du Marlegas idazleak erabiltzen zuen metafora, ez? Euskaldunok gure herria mendez mende kontrabandoz pasatzen dugula, ez? Da, bueno, metafora polita da, baina horre, kabe, egia da, hoi bitxia da zen pertsonak alakoak gara, ez? Muga fisik, muga legalik ez egoteak kentzen dio ere erakargarritasun bat muga zeharkatzeari. Hoi bitxia da, baina esan nahi dut, mugaren kontrakotasuna zailagoa da muga ikusten ez denean, ez? Osa, generazio baten dago zen, alde batetik bestera pasatzean, muga zen kontrol poliziala, osa, muga oso gauza fisikoa zen, ez bakarrekan simbolikoa, ez? Mugaren kontra, hemen garai batean
Nafarroako gobernuak ekarrizun Berlingo harresiaren zati bat, pasatzen bazarete Zugastiko autopistako gunean handago, ezarrita, eta guk egin genuen kontraoperazio bat, eta lapurtu genitun mugako barrerak, eta egin genuen bildu genitun toki batean, esan genuen, osea, zuek aizarete, hemendik kanpo ez, daude mugan desagerpena ospatzen, baina hemen muga badago barrera, eta barrera hori, barra horiek lapurtu, eta eraman genitun, eta argitaratu genitun ekitaldia. Orduan, muga hori zen, ez? Erresa zen irudikatzea, zentzen barrera bat, ez? Orain behar bada berriro zubian, Santiago bidean edo alakotan kontrola jartzen dutenean irudikatzen duzu. Baina bestela, orduan nik uste dut ere tensio, zuek esan dezen dut, ez? Nolabit tensioa, mugaren kontrako tensioa ere pixka bat jatxi dela, ez? Bueno, bestela irudik, ez dago, eta ez? Baina, eta bestetik nik uste dut afera ekonomikoaren, nik uste dut horre badaudela, osea, elkarrekin hobe edo elkarrekin edo lurraldeak artikulatzeko gogo horri, bueno, iristeko bide ezberdinak daudela, eta bueno, nik uste dut ekonomia izan daitekele bat nahiko importantea, eta landu behar da, eta egia da horre ere sartzen aldirela beste sektore batzuk, igual abertzaleak ez direnak, edo horrelako ez dutenak, eta horre ere badago parte bat, eta bakoitza baitu bere kezkak eta bere obsesioak, eta baina hori gaibiez gure historian zehar, bada errealitate bat gutxi ezagutzen duguna, eta da Ego Euskal Herriak harreman historiko ekonomiko handiak izan ditula Ipar Euskal Herriarekin eta Frantziarekin. Eta azken finean 19. mendean aduanak Ebrotik Pirineora eraman nahi zituztenean da Pirineotan ez zeudelako. Hau da, de facto, batasun aduanero bat zegolako Frantziako erresuman gero errepublikarekin. Eta horren memoriarik ez dugu. Hau da, arrazoi, hau da, tuteratik Parisera joateko etzen aduanarik pasatzen, baina tuterarik Zaragozara joateko bai. Garai batean, ekonomikoki, mende batzuetan, naiz eta izan bi estatu. Muga aduanak ez zeuden bi estatuen artean, baizik, eta orduan, errealitate ekonomiko konplexu horiek, nik uste dut horiek ezagutu behar ditugula zen, horiek ezagutzen dituzunean, mugaren inposaketa bere dimentsio historikoan hartzen da, ez? Osa, Ni galdera bat egin nahi dut. Mugak ezartzen duen fizikotasunaz aparte eta daukan dimentsio politikoaz aparte, uste dut inposatzen dizkigutela ere soft power bat, eta kasu honetan Euskal Herrian erreferentzi iruditeri erreferentziak eta kultur erreferentziak oso ezberdinak ditugu. Nola sor dezakegu erreferentzia edo iruditeri amankomun bat euskaldun guztien artean? Zen uste dute praktikek aldatzen dute dugun ikusteko manerak, ekonomia izan daiteke bide bat hemen aipatu den bezala, baita ere muga inguruko lankidetzak, baino amankomunezko iruditeri hori nola sor dezakegu? Zen hori bai da violentzia simboliko bat. Daukagun hezkuntza referentziak, daukagun kultura referentziak, uste dut Luis Davantek erraiten zuen frantsestasuna ezartzeko manera bat izan zela Jules Ferriren eskola, nolabaiteko Frantzia eta ezagono bat eta bakarra zela. Eta ekonomia ere bada horretarako aukera bat, eta hemendik sortu diren migrazioak ere. Orduan, nola sor dezakegu amankomunezko iruditeri bat? Potere politiko ez dugula. A ber, nik lotu ditut bi ideia, Florenek bota du hasieran ideia bat, gero Elenak beste bat, gero hortik problema bat atea zait eta azkenan galdera bat, da beraz batzen duan formulatzen. Eta pues, mugati pixka jungo naiz, bai, gero hartzen duzu berriz, nahi baduzu, baina bueno, problema antzekoa da.
zu bota zu hasieran gure gaitz guztiak ez datoz kanpotik, lurralde zatiketatik, baizik eta badago, edo mugen inposaketatik, baizik eta badago, barne arazo bat, identifikatzen dudana dela, barnean istasunaren lurralde artikulazioaren arazoa. Horretan, oraindik ere, ba, nahiko berde gaudela, ez? Hori da lehenengo ideia eta bigarrena lehenarena zen mugen gogo eta horretan. Florenen interbentzioa. Zuek gu bereizketa hori zen, bueno, orain lotuko ditut, bai? Osa, botere forma orok ditu hiru monopolio. Biolentziarena, erlazio sozial-ekonomikoak arautzarena eta monopolio simbolikoa. Eta monopolio simboliko horretan, estatu nazioen kasuan, badago bat bereziki dela anistasunaren kudeaketaren naturalizazioa. Hau da, anistasuna edo lurraldeen arteko anistasuna kudeatzeko lurralde naturalak, kasu honetan, ondoan ditugun Espainiar Estatua eta Frantziar Estatua dira. Osa, galdera da, ez dakit gu jabetzen garen edo batzutan etortzen zait hor, ia dugun kontzientzia hori anistasun daukan potentzialidadea lurraldeen artikulazioa pentsatzerako orduan konfederalismoaren ideiak eta bar, eta hor lotua dago pixka bat, ez, gu besteak edo zuek gu horretan imaginatzerako orduan beste Euskal Herria bat, hor imaginazio ariketa izugarria daukagulako egiteko, ez, lurraldeen arteko artikulazio horretan, ia konfederalismoaren ideiak, ia non ikusten duzuen, ia nun gauden, ia zenba dagoen egiteko imaginazio aldetik, lurralde artikulazio aldetik, eta zenbaterainoko potentzialitatea ikusten diozuen beharra desartikulatzeko, ba, kasu honetan Espainiar eta Frantziar Estatuak daukaten anistasunaren monopolio hori jendartean ikuste oso edatua dagoena, ez, oso modu naturalean, pues irudikatzen dutena, ba, bueno, bai, Espainiar Estatuan estatu eredu konfederal batekin konpondu daiteke arazoa, eta Euskal Herria pentsatzerako orduan era monolitikoan edo estatu nazioaren forman pentsatzen den. Bueno, pixkat, ez dakit, adierazi duan galdera, pixkat horren bidea, bai, non gauden, nik ikusten dudalako potentzialia da, bai, ikusten dudalako ez gaudela oso aurreratua edo ez dakit, ez dugula oso barneratua horrek daukan bidea. Ikastaro bat beharko genuen, horri erantzuten hasteko. Ni apunte txiki bat. Nik uste dute Euskal Herria, nik horregatik lehen ekarri dut mapan galderakin, nik ezin dut irudikatu Euskal Herria kolore bakarrekoa. Ezin dut irudikatu, uste dut ez datorrela bat bere historiarekin, bere oraingo errealitatearekin, eta uste dut termin horretan pensatzea dela autozikiratze estrategiko bat. Hola termino horietan planteatuta galtzailea zara, planteamento estrategiko batean. Hori ez da aurrerateako. Hori ez da aurrerateako. Ez duzu inoiz horren aldeko indar korrelaziorik izango. Baina ez da hori bakarrik. Ez da zuzen, ez da egokia, ez da zintzoa. Ez da onuragarria. Eta da, azken finean, eta hori da pauta bat ere errepikatzen diela askapen mugimendu guztietan, eta da, askapen mugimendu guztiek badutela arazo handi bat, eta guztiz normala da, ies egin nahi duten estatuen eredua ez errepikatzeko. Hori etengabean gertatzen da, osea, aldierearrek kanporatzen dituzte frantsesak, eta egiten dute Frantziaren araberako estatu bat. Eta hori tragedia bada, eta gero gerokoak etorri dira, eta Kongoko Errepublika Demokratikoa, osea, izugarrizkoa da, horregatik estatu deskolonizatu diren herri batzuk bereizten dira, batzuk direlako anglofo, osea, batzuk nundik independenziatu zaren da zer eredu kopiatu nahi izan duzun. Tamalez ala da maila batean, ari naiz generalizatzen, baina gehienetan ala da. Eta gu ez gaude arrisku horretatik, orduan gustatu ala ez, maila handi batean Euskal Herria irudikatzen dugunean, errepikatzen ditugu Frantzia eta Espainia pentsatzeko moduak. Ez dugu hori kostienteki egiten, baina logikoki, ez dugu izango Indonesia egiteko eredua presente izango, ez? Maila batean normala da, oza, hori bizitu dutu, hori hartu dugu, hori esperimentatu dugu, eta hori gure kultura politikoaren kontrakoa bada ere, gure kultura politikoa ere bada. Orduan,
hor gaude, ezta? Da nik uste dut hor ere, nik horregatik esaten nuen, desnaturalizatu behar dira, ze Euskal Herri irudikatzen dugun. Ez bakarrik an termino estrategikotan, eh? Osea, pentsatzea eredu baten arabera, osea, Euskal Herria ez dago Izueta edo ez da Lekeitio, ez da Tutera ere, ba dena. Orduan hori dena hartu behar da, ezta? Nik uste dut pentsatu behar ditugula, ba formula berriak. Zen gainera aniztasuna ez da aniztasun historikoa. Orain bigarlen, ez, izan genitu nolatu migrazio olatu potente batzuk, orain ditugu beste batzuk, inoiz izan ditugu behar bada anitzenak, jatorretik, kulturatik, erlijiotik, osea, aniztasun hori ere gure proiektu hori etorkizunerako egitasmoan integral barne bildu behar dugu. Eta orduan termino hoietan pentsatu behar dugu. Azken finean, eta ez naiz enrollatuko, nik uste dut, egitasmo bat, artikulazioari dagokionez, ez, horretan ari gara. Nik uste dut, pentsatu behar dugula, lurralde guztiak barne biltzeko gaitasuna izanen duen egitasmo batean. Hori pentsatu behar dugu, hori izan behar dugu burua. Bestela, erreproduzituko ditugulako frantses eta espainiar ereduak bestela bada ere. Horrez esan nahi du, pues proiektu bat nun ezkerraldea, nun Maule, osea nun Siberoko basabiria eta Lekeitio eta Tutera bere lekua aurkitzen baitute. Eta ez dut uste gaur egun errealista denik pentsatzea baldintza hori betetzen alduela eredu monolitiko batek. Ez dut uste. Orduan, Euskal Herri horretan egon beharko dira Euskal Herri horretan egoteko modu ezberdinak eta asimetrikoak eta behar bada komplikatuak edo konplexuak. Ni gehiago ez naiz, osea, irudikatzen ez naiz ausartzen, baino ez dut ikusten, benetan diot, bideragarritasunaren ikuspeitik ez dut besterik ikusten, baina gainera uste dut ez dela desiragarria Euskal Herri monolitiko bat eraiki nahi izatea. Elenaren galera antzi gabe, baina justu komentatzeko behar ba bihitzetan. Ez dakit ere konfederarismoa deitu bartzaion, edo nola izanen den, baina Florenek egan duenarekin guztiz ados. Eta aski da ikustea ere, azkenean momentu batean behar ba Frantziar estatua ere komentatu duzu, edo bere aniztasunari nola erantzuten duen, Frantziak estatuak bere aniztasunari ez du erantzuten. Frantziak aniztasuna asimilatu nahi du eta olako politika izan du betidanik. Eta ikusten da gaur egun zenolako boomerang etortzen zaizkio eta zenolako arazoak ditu bere lugaldean edo bere lugaldetik kanpo, baina omen bereak direnak eta zenolako gatazkak eta arazoak dituen. Zenta dena zentralizatua, Frantzia baina zentralizatuagorik ez dakit izaren da sueski, baina zerrendan goi mailako tokitan izanen da. Orduan noski, nik uste nahi dugun Euskal Herria ez du Frantziarekin, Frantziar estatuaren egiturarekin inundik ere berdina edo hori antzarik izan behar. Eta ikusi behar da ere, adioz, bere mugaguziekin, baina elkargoa bera eremu tiki-tiki batean, biztanle kopuru tiki-tiki batean, eta zenolako arazoak sortzen dituen, zenta justuki kostaldeko erriek dituzte biztanle gehien barne biltzen, eta problematikak argunt ezberdinak dira, Siberuan, Baxera Farroan, eta Lapurdi barnekaldea, entre kostaldea edo kostaldea, problematikak argunt ezberdinak dira, eta estresna honek ez zio erantzuten, ez die erantzuten arazo hoiei eta problematika desberdin hoiei. Eta ja, lugalde tiki batean, aizira ja oposizio batzuk sortzen tresna bati, normalki erantzun beharko lioke problematika desberdin, realitate desberdin hoiei. Hori, zure erantzunari erantzunez edo ez. Iruditegiaren inguruan bai bada eta behar ba motzean nik ikusten duana dela gure kulturari baliabideak emaitea eta azkenean gure kulturaren bitartez eginen dela
gure sentimentu komuna edo aman komuna edo erreferentzia aman komunak sortzeko eta azkenean gure kulturari eman bar jogu leku zentral bat eta hortarako kultura ez da egiten baliabiderik gabe. Nik uste hor badela gure iruditegia eta gure osatzeko eta badugu, baina bai, erraten zenun bezala hori gauza desberdinak izan ditugu eta hori bai ala bai hola izanen da. Nik uste irrealista dela ere gaitea iruditegi bakar bat izanen dugula. Baina bai gauzak aman komunean gure kulturaren bitartez izanen da eta gauzak gu girena edo zer giren kulturak kontatzen du eta hortik gure sentimentuak hortik kontatu eta hortik adierazi. Motz. Ba, ez dut biziki gehiago jaiteko ados jandenarekin. Referentzien galderarentzat ustute egiazko galdera azkenean hori dela. Ze hartzen gire irunta endaia batean bizitzen algirela zinez beste alde hori inoiz begiratu gabe. Benik uste ados jaiten duzunarekin kulturan badela pista bat eta ohartu naiz behin baino gehiagotan justuki artistek dautatela hori jaiten. Erabakitzen baduzu euskaraz lan egitea, naturaltasunez euskaraji oso batean ibiliko zira. Eta horrek ekarriko du gibelean bai lujaldetasunaren kozentzia bat, me uste dut ere referenteak eta hola lantzearen ikuspegi hori. Bon, berba, jatsaldean aipatuko da ere, eta mana esemen da, eta uste dut, badela hor jasutekin, eta dela ikuspegi hori ekajia dela. Hortaz aratago ere, nik uste dut hizkuntzak baduela bere gakoa, ez bakarrik euskara amankomuna baitugu. Baina euskaraz egiten dugularik ze referentzialekin ari gira euskaraz. Eta hor hartzen badut ene kasu konkretua dela uburu hauste batenetzat. NTS-a idazten badut euskaraz, ados. Baina euskaraz idazten badut frantsesik erlean bibliografia batekin. Orduan zer. Orduan hor, nik uste hor ere badela gibelean eta bakotsak gure espajuetan ere eta horrek duela ere kartzen referentzialtasuna mankomun edo hori da nola lan egiten dugu euskal referentzia batekin, ez dut bat erantzuna ekartzen. Uste dut funtsezko galdera bat badela eta orain arte nik uste artea edo kulturatik badirela zinezko proposamenak landuak. Soli agurkitzen, Elenarena nik ez dut erantzun eta erantzun gabe usteat zaitan gerbitzen ere. Oso laburki, hemen kultura eta aipatu da, kultura eta euskara nik uste dut funtsezkoa direla batzen gaituztenak. Ego nik uste dut badagola beste elementu bat, uste dut importantea izango dela elkarrekin hobe filosofiakin lotuta. Eta da nik uste dut Euskal Herriko lurralde guztietan indartzen ari dela sentimen bat, eta da konbentzimentu bat etorkizunari buruz, hobeki joango zaigula geure burua gobernatzen badugu, beste batzuek gobernatzen bagaituzte baino. Nik uste dut sensazio hori forma politiko argi hartzen ez duna, edo ezberdinak hartzen dituna, indartzen ari dela lurralde guztietan. Eta uste dut horrek batzen gaitula. Orduan nik beste elemento bat jarriko nuketa da autogobernu desira. Autogobernu ez zentzu autonomikotan, autogobernua da buru jabetza.